Kaixo ikusentzuleok eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurko hontan bestaz bestak Aldezarrera eraman gaitu berriz ere, izan ere hemen ospatzen ari da asteburu hontan aski besta polite eta Iruñako Aldezar guztia eta Iruña guztia ere bai animatu da ona gora igotzera eta bestak disfrutatzera. Beraz, etorri gurekin eta ea zer erakusten digun gaurko egunak. Iztenak, zenean, lainak, ostenkonak. Zenbat urte? Bye.
Horretxe, Gazterka, harituko gara, larituko gara, Erran, Zigarren urtez, Euskaraz bizi nahi dut Loropean. Hoxe. Bueno, aipatu, Zigarren urtean gaudera, jende mergo aterrela hori da. Enprosa izanen duen, elduen prosa, egizi, eta gero txikienak edo gaztetxoak egin dutera prosa emendikan. Urtero legez, eguraldi egarra ere gagatu da geneukala, eta badudik gabe eguraldiak ere kumplitu du, urtero bezala. Aipatuko dugu, gure urtean, eskatutako edo aiputako gauzen artean, aurreskolan, aldezarrean, euskaraz, aurreskolan lortzea, zera erronka, eta errenen dugu aurko egunez, aurko egunean, aurreko urteko erronka hori, lortu zuela edo lortu dara. Badugula aurreskola euskaraz, aldezarrean, eta erronka hori lortuta juli urten hori duen bultakarien euskaraz bizi dut Lopeko horren barnean aldarrikatzen beti ere eskubidea euskaraz bizitzeko, euskaraz korrikatzeko, euskaraz ikasteko eta horren bertzeko aldarrikatenen artean horixe zen ez, aurreskolen lorpen hori aldezarrean eta aurreko urtean lortu dugu erronka hori beteta aldezarrean euskarazko aurreskola dagoela. Horiek zuek osoak edo denak egin egunaren zuek ere patu dugu gure harritxoa lan horretan eta aldarrikapen hori lortuta dago. Hori lortuta, ere behar dugu, nolabait ere bertze aldarrikapen edo bertze helburu batzuk lortu. Dantza batzuk ere ikusi ditu, txantina batzuk udal plazaraino, horretan Santorni Aldapa jaitxu, Korraldi oso inguru horretan sartuko zarete Ibai inguruko bidezka eta xermagarri horretara, behin ailegatuta bertzen trafora Arantzaren barna bueltatxo bat emanen duzue, eta gero turmalek neguko bat ezanen duzue, Zumalakadeko Aldapa indarra jendean duzue turmale txiki hori baratzeko, eta turmalek Zumalakadeko horren indarren sartuko zate giro potoian, zaten txikiko ambiente horrean ginea, jendez diote hori nire talea zuen animatzeko eta euskarak izan dugu hori aldarrikatzeko, elkarren kalean barna sartuko zate, hortukan gora, aurretuko zate errenkade zenburura, errenkade zenburan txakikaren gazten plazara, gazten plazara, hartuko duzu sabin berazkagoa eta egin dugu gara, nagoetzen zaten kale egin duzu errenkade. Bago duzia, errenkadea, Alemania hemen prest, eta gozatu zazue, gozatu izmitatu, dosifritatu, baina kroz motza dela baino, kroz motza dela baino, kontuz, motza izateken, gogortxago beten askotan, eta hortxe elastikoak,
emandako zehar lasikoa, Iker ere bai, txirrendularia, eta hortik handabel, alegatu dagin, baina ezen, baina jaten ere, adelet ere zerapatu duela, orko gularentzat. Eta ere garrantzitsua, goi mailako egiteko kirolarek, beraien aportazioa dunik gabe beti ere. Euskaraz bezala iragolagoz, eta bereik ere bai, dekirolan, eta horrekorrean benetan. Bero, ditzirik, bazaren, jendean gurgunitasun puntu baten, eta antaia horrekazue, Emanuel, txistuarekin. Hasiera ematen duen momentuan, gauzatzera. Aldarrikatu, gauzatu, aurrera, hortxe, Euskaraz bizi egin lelotean, Soigati Urtez, Iruñek eta Sarrilarri hauetan, aldarrikatzeko, Euskaraz bizitzeko. Nik uste aurten baduzuela sorpresatxo alundu da. Ikusiko dugu. Horretxe, Euskara bizina edo leheteko kamisetarekin bertze korrikoarenak. Hau da, Zumaiak horregiko Zurmalek horrela horren inguruan, elkarmen kaleko inguruetan, Navarregia, Berkanes, Txapikola, inguruetan eta Kristoni endotza ibile dara, hauten ere jakin da. Euskara bizina lehoko zara eta animoak ematen egundu direla Euskaraz goxamenez alorrikatzen eta beraien indarra ere horretatu espautu ere kaletatik emanen. Hementxe, bertze txalo, dugu gabe, gorotzako txaloa. Hementxe, badauzke dugu, gaur eman bezala, girola mantenutelakoz eta osasun dutelakoz, baina Mira, Martetxoa, mira, txalo, gara bat emantzako. Martetxoa, erko, egutikoa.
euskaraz bizi nahi dut lehiateko kolos hau bultzatzeko egiten dute. Gero hortze, imagen polita agertzen dire, hortxe txekitxoa, zuetuko polita, oso ongi, nien dantzaileak aipatu ditugu lehenago batzuela, horrek izan asko zede aberatxea da, dudarik gabe, esparru ezberdinetako jendea, gauza ezberdinetan dabilen jendetillo, baina eskubidea daukaguan bizitzeko, dudarik gabe, nire uste imagen polita da, dudarik gabe, begira, txalo, txalo! Jendea, ari zen, patentean, bere konten. Gaztetxo, lehortu dutita. Gaztetxo, lehortu euskade, animo! Hau padrone, undintxe. Exigentea da, eta aurperiak aurperetan izlatzen da ez, pixkat neke hori zeharkatzen duen, hotza eta indifarra izlatzen da, eta aldarrikapena dutelakoz, prosaren barnean, gale gutxoetatik. Aldarrikapena, euskarazko aurrezkolaren beharra, gure izala alde zarri urtea berantago esaten aldugu aldarrikapen hori ajundo gara aur mailatik ikasketakik
Akalaitzen, Iruñako Aldezarretik eta hemen musikarietako bat, nola duzu izena? Aitor, Bueno, Aitor, konta iguzu, nondik heldu zarete? gu Iruñekoak gara, Hortzadar taldea eta Iruña taldea. Hor egun honetan, Sanfermin txikiton elkartzen gara, pixka kalean jotzeko eta ongi pasatzeko. Eta animatzeko, ez da? Hori da, eta aurten Kataluniatik etorri dira basturners batzuk eta hemen badugu kotarrikoa. Orduan beresia da aurtengoa, ez da? Bai, egun berezia, karo, hor Katalunian gertatzen ari denarekin eta keinu bat egin nahi genuen eta hori gonbidatu ditugu, batzuk etorri dira eta gustora, bai. Modu ederra da, haiekin elkartasuna adierazteko eta harremanak egiteko. Hori da, bai, kulturaren bidez, ez, da pixka zubi hori eraikitzeko, ez, bai. Eta noiztik zabiltzate zuek fanfarrean? Nola? Noiztik zabiltzate fanfarrean jotzen? Fanfarrean, bueno, bi taldeek 40 urte baino gehiago dituzte Iruñan gabiltza jotzen, karo, nik ez ditut 40 urte pasa jotzen ez, baina hori taldeak aspalditik dabiltza hemen Iruñean eta bai, datzo taldeak dira, bai. Eta zuk zer jotzen duzu? Nik txirula, txistua eta bai. Ederki, eta saiatzen zarete euskal kantak jotzen, zein apizke zuen repertorioa? Batez ere dantzatalea gara, dantzak eta hori, batzutan kantak ere jotzen ditugu, baina batez ere dantzak, orain jo duguna, zortzikoa, lantzeko zortzikoa, jautziak, olakoak, bai. Ederki, eta gero bazkaria eta besta ere egingo duzu ez? Bai, karo, gero bazkaria hor, gure txokoetan eta gerokoak. Ederki, disfrutatu pila bat eta ikusiko. Ederki, bai, venga, hori pasa. Ale, agur. La fanfare está en huelga y lo van a
¿Empiezas tú? Venga. Si l'he xutat, també he xutat una menció, saps? M'agrada menjar els meus pares. Però haurem de córrer, Tothom cap a la seva dreta. Eta hementxe elkartu diren leku guztietatik etorritako dantzariak, eta hemen haietako bat, zuel Iruñako altzara. Bai, Iruñakoa naiz. Bueno, eta konta iguzu pixka, nor elkartu zarete gaur kontan? Elkartu gara Iruñerriko dantza taldeak eta baita Kataluniatik etorritako bastonerrak. Orduan azkenean Katalunian gertatzen ari den egoera kruel honen aintzinean ere izan da pixka bat elkartasuna erakusteko modu bat, ezta? Bai, elkartasun modu bat eta bueno, jaiaz ere gozatzeko guztiek elkarrekin. Eta lehenagotik bazenuten harremanak finkatuak eta baduzu ohitura aldaketa hauek egiteko ara joateko? Uste dut pasain urtetik edo, bai Aldezarretik badago elkartasun bat, bai erraldoiekin eta bueno, Iruña taldekoak guk ere bagoaz. Aruntza eta egiten dugu trukea. Eta Iruñan zenbat dantza talde zaudete hola elkarturik eta hemen dantzatzeko gogotxo? Hemen gutxi. Gaur gutxi elkartu gara, baina uste dut garrela 10 bat edo Iruñerrian. Eta pixkanak azuek ere ari zarete lortzen elkartzea eta Bai, badago, dantza talde batzuk urte askoz badukate Kataluniarekin harremana, beste batzuk
urtez gutxiagoz, baina, bueno, bai. Pixkanaka lortzen ari zarete, ez? Horre ere bai aldaketa bat ematea eta denak elkartzea hori izanen dela helburu nagusi, ez da? Bai, hori da. Eta gero bestarako ere tartea edukiko duzu, ez? Bai, izan dugu bai amaiketakoa, guztiok elkarrekin, eta gero, pues... Ederki, bueno, disfrutatu pila bat gaurko egunaz eta ikusiko gara. Mila esker. Zuri, gero arte bolina. Gero arte, agur. Eta Gipuzkoatik ere hurbildu dire San Fermin txikito ospatzera, eta hemen ditugu bi dantzari aski eder. Zuen izenak? Denis? Eta zurea? Unai. Bueno, noiz etorri zarete? Irundik etorri gara. Eta lehenengo urte alda etortzen zaretena? Ez dakit, hirugarrena laugarrena izango da. Aspaldi etorri gabe, azkeneko aldiz 5 urte hola pasa dira, baina bai, gustatzen zaigu etortzen San Fermin txikitora bai. Orduan harremana duzu hemengo dantza taldeekin? Bai, bueno, bereziki hortzarrekin ez da. Eta bai, urtero gonbidatzen gaituzte eta etortzen gara ona, bueno, goizen dantzara beraiekin, eta gero, arratsala ere hemen pasako dugu. Bueno, eta nortzuk etorri zarete kasu hontan Irunetik? Kemen dantza taldega, bera. Orduan talde handia zarete, mistoa, konta iguzu pixka? Berez, bai, handia gea, dantzariak, aktiboak ero, 30 berroi egongo gea, golako lekutara, igual gaur 15-16 etorri gea, eta bai, talde politia gea, esan Gipuzkoan izateko eta Irun batean izateko, bai, nahiko talde politia eta handia, bai. Ederki, eta bereziki gustora egoten zarete Iruñan, Aldezarrean bestan, gustatzen zaizue hemengo besta? Ba, Iruñara ere etorri izan gara bestetan ere bai, ez San Fermin txikitan bakarrik, San Fermin handietan ere bai, eta gustatzen zaigu Iruña egia esan. Eta bai, gaurkoan ere gustora etorri gara, ikasturteari bukaera emateko edo, ja gutxi falta zaigu, Laster oporrak, eta taldearentzat ere egun polita. Ederki, gero bazkaria edukiko duzue eta besta pixkat ere egiten geldituko altzarete? Bai, geldituko gara, bai. Bazkarira eta gero arratsaldean eta gauean ere bai. Eta dantza berezien bat ekarri alduzue Iruñerako? Ez, etortzea ganera dantzatzera jotzen digutena, bai, fandango harina musikoa tokatzen dena, bai, horixe, edo zer gauza. Elegante, bueno, ongi pasat, disfrutatu alik eta gehien eta ikusiko gara. Vale, eskerrik asko, bai. Mila esker bie. Bai, zuei.
jotzen dutena gainera, zure izena? Eder, Bueno, zein da zuen txarangaren izena? gure txaranga zidako ez deitzen da. Eta nongoak zarete? Tafaiakoak baino jendea bada, tafaiakoa eta herriberrikoa. Orduan alde guztietatik pixka bat, eta ze estilo saiatzen zarete jotzen edo? Ba, hemen Nafarroan jotzen dira kumbiak, mexikanak eta txastonak. Eta elkarrekin mugitzen zarete zenbat zarete taldean? Taldean 12-15 gara, baino kalera ateratzen gara 11 eta egun potentetan 12 edo da. Eta festa hauetan ere, uda hontan ere, festaz festa ibili altzarete? Bai, egon gara San Ferminetan, gure ondoko herrietan, eta listo. Pixka da alde guztietatik Nafarro bati barrena, ez da? Hori da. Ederki, eta San Fermin txikito data bereziak aldira zuentzat. Bai, ze uda bukatu ondoren hasten dira berriro, jendea elkartzen da, eta berriro hasten dira festak, eta hau da uda bukatu ondoren lehenengo eguna. Orduan gustoko dituzue eta gustora etortzen zarete Iruñera, ezta? Bai. Eta ondotik besta pixkat egiteko ere aukera edukiko duzue? Bai, gauean agian aterako gara ea zer gertatzen den. Tragotxo batzuk hartu eta ikusiko da, ez da? Hombre. Ederki. Oso ongi pasa eta disfrutatu, bai? Berdin. Mila esker handiz. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.